batekin bezera joan denik. Azken aldian ez du betetzen espektatibarik. Maitasunari bilaka talde da bizkio etengabe kantari. Bitarteatik gai honentzako nolaterako telelekurik. Ta zure espainekin muturrez jo bide gurutzea, buruak kolorez zureztatzen hasi zaigula eta ez da bidaiaren kolpearen zapore garratza. Denetazkoa da barnean bomba bat daramat. Mundu batek hobe esango lizuke hankarik gabe zuganako ere. Mundu batek hobe esango lizuke hankarik gabe zuganako ere. Korrika ere. Benetakoa da Romeo baterako bakarrik nahi zintuela. Bertan beldurra ilusioek bihotza itoko ziotelakoa. Bakatadera, gairea